Ba, gutxienez uste dut mugimendu horre balio izan du, duela ba, Nafarroa ofizialak eman nahi zuen bertsio hori bakarra ez egoteko. Ez, gutxienez, zeatik hemen anexioa izan du zen, eta Naparroaren mesedetan izan du zen, da holako gauzak esan izan dire, eta, bueno, konkista izan du zela, odola isuri zela, hori ere norbaitek esan behartzen, eta burdu, ba, bueno, gutxienez hori agerian gelditu da, ez? Eta Naparroan gertatu dena deneko bitxia bada, ez? Zuk ikusten duzu, orain dela urusteko Naparroa zertzen eta ze aldaketa eman den, ez? Eta gero, karo, orain dela oso urte gutxi arte, Nafarroa Euskadi izan behartzen. Nafarroa Euskadi da, eta zu hori ez bazinun esaten, ez zinen benetako abertzalea. Doan zer da, eta Euskal Herria Nafarroa da. Bueno, hemen egia izan da, Euskaldunek izan genuela bere garai batean antolaketa bat, buru jabetza bat, eta hori Nafarroa izan zela, muga aldakorretan. Eta konkista esaten duan dela 500 urte, baina ondela 500 urte izan zen, ondorenago izan zen, aurretik ere izan zen, zatika, ez? Bueno, alare, bueno, euskaldunak bere euskaltasunari neurri baten modu batera o bestera, ba eutsi izan dio, ez? Eta nik uste lehendabiziko egitekoa hori litzekeela, euskalduntasun hori bizirik mantentzea. Eta euskalduntasun horrek indar hartuta horren premi bezala beharko litzake gero antolaketa bat. Jose Manuel Odriozolak esaten duen bezala, bueno, bate bide batetik jotzen du eta beste bide batetik, ez? Eta urdun, bakoitzak bere bide hortan behar duela baita ere bi bideen arteko konexioa behar du, ez? Batek helburua izan dezake, ba, independentismoa. Beste batek izan dezake euskalduntasuna. Independentismoa beharko luke euskalduntasunaren babeserako. Euskalduntasun hori galdu ezkero, independentismoa ni bintzateztu behar. Ez? Zure izate horren babes beharko luke. Lege batzuk, antolatzeko modu batzuk, eta hori hola beharko luke.